Bueno, zeratu gara, hori labur biltzen zen, ja, historia horrek ba, urte batzuk baditu ez da. Ba, dena hasi zen, oindigan Franco bizitik zegoela, eta ba, nik ezakitzen urte dago giko nituen, ma, bost amasei bat urte horako zazer, giko nituen gara jortan. Eta etorri ginen lehen da biziko aldiz, familia osoa, ba, Gernikara, ba, oporrak basatzea ez da. Nire aitaren lagun euskaldun baten bitartez, Zeberioko bere Zeberiokoa zena, bizkaitarra, apaiza, eta Alemanian bertako Espainiako etorkinekin lan egiten zuna Caritasen, esaten zian eraiteri, bueno, nik lortuko dizut, Gernikan pixo bat eta horrela, eta ikusi ezazun bat nire herrian olakoa den, eta bat, ara jun ginen, da, bueno, orduan txea hasi zen, bizkait nire jakin mina ez, zeren ikusi nuen, ba, ez dakit, Uda garaian, jaiak ziela eta bate aste zenean euskeraz abesten, batean hortik 10 minutu Guardia Zibila dena saka banatzen ibiltzen zela eta horrela nik ez enun ezer gulertzen, ez? Eta, bueno, pues horrela jakin mina piztu zitzen, guretzako gainera, ba, alemanontzako, Alemania daukan historia berezi hori dela eta nazionalismoa beti berez izaten dela gauza fin, autoritario, edo lotzen dugu diktadurarekin, lotzen dugu indarkeriarekin, lotzen dugu fasismoarekin, beti ez. Orduan, bueno, pues, ikusten nuen, ba, hemen ere bazagola beste, en fin, mugimendu bat, ba, bere identitatea bermatu nahi zuena, eta autogobernu lortu nahi zuena, eta demokratikoa zena, eta askatasunaren alde Frankoen konta borrokatzen zena. Gero, ba, tesi doktorala egin nuen baita ere hemengo gai bati buruz, hona etorri nintzen ja beka batekin hemen hilabete batzuk bizitzeko asmoz eta hemen bertan ikertzeko asmoz. Eta bueno, pues, horrela pixkanaka ba, bueno, pues, egin nuen ere tesia, lortu nuen Alemanian lanpostu bat unibertsitatean irakasle bezala eta hortikan gutxira eskaini zieten hemen ere aukera Euskal Herriko Unibertsitatean sartu aldizateko bueno, aukera eman ziaten, ezta. Bitartean nire emaztea osagutu nun noski, hori ere kontatu behar da, gure ibilbide horiek beti ere profesionalak, zein pertsonalak eta familiarrak izaten bai dira, ez? Eta bera naparra da, Iruñakoa, eta bueno, momentu batean hartu behar nun erabakia, ber, Alemanian jarraitu, ala hemen hasi eta Alemaniako utzi, eta bueno, hemen gustora bizi nintzelako eta horrela hasi nintzen hemen klaseak ematen nuen estatu honetan eta Alemaniakoa ba, bintzen angolan postua utzi nuen eta postu hori egin nuen eta esan behar dut gaur egun ba, behar bat Alemanian unibertsitatean hemen baina diru gehiago dio baziko nuke baina ez dakit hor hemen baina zoriontsuagoa izango nintzen.